Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan jarraitasuna eta eten motak ikusiko dugu. Adibide hau egingo dugu. Aztertuko dugu ea funtzio hau jarraitua den ala ez. Horretarako zatiketa izan da, arazoak egongo dira izendatzailean 0 denean. Puntuak izango dira 1 eta -1. Aztertuko dugu sakonago puntu horietan zer gertatzen den. -1ean eta gero egingo dugu 1ean. Funtzio bat jarraitua izateko puntu batean, 3 irizpide hauek bete behar ditu. Existitu behar da funtzioa, existitu behar da limitea eta berdinak izan behar dira. Orduan, kasu honetan, f-1 ez da existitzen. Orduan ja ez da izango jarraitua. Aztertuko dugu, abea zeten mota den. Horretarako, limitea kalkulatuko dugu. Limitea kalkulatzean, -1 sartzean, hemen geratzen da -2, eta hemen 0. K zati 0 ailegatzean, alboko limiteak kalkulatu behar ditugu. Zer gertatzen den ezkerraldetik, -1 ezkerraldetik, eta -1 eskuinaldetik. Azkenean da ikustea izendatzaileko 0a positiboa den ala negatibo. Kasu honetan -1 ezkerraldetik -1,1 dago. Orduan -1,1 berbi egitean geratzen da 1 baino handiago eta hemen positibo izango da. -1 eskuinaldean berriz dauzka -0,9. -0,9 berbi txikiago 1 da eta geratzen da 0 negatibo. Kontuz ibili infinitoaren signoa jartzean, goiko signoa ere kontuan hartu behar dugulako. Minus ati plus izango da minus infinitu, eta minus ati minus izango da plus infinitu. Orduan, alboko limiteak plus minus, minus plus infinitora joatean, jauzi infinitu dago. Hori da eten mota, jauzi infinitua. Orain, aztertuko dugu iza batean. Iza batean egingo dugu gauza bera, ea funtzioa existitzen den, jadakigu ezetz, zati 0 delako, eta limitean zer gertatzen den. Kasu honetan, ailegatuko gara beste indeterminazio batera. 0 zati 0. 0 zati 0 ebazteko faktorizatu behar ditugu polinomioak eta gero simplifikatu. Goiko polinomioa laburtezina denez, eginda dago. Baina hemen, bi faktore hauek dauzkagu, bi erro hauek dauzkagu, eta jarri behar dugu, x-ken bat, x gehi bat. Orain, faktore hau errepikatuta dago, simplifikatzen dugu, sartzen dugu berriro iza berdin bat, eta geratzen da, gogoratu hemen geratzen dela bat, ez 0, eta geratzen da bat zati 2. Limitea existitzen da, funtzioa ez. Orduan, etena da sahiesgarria. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.